γενταέρε σε τας βεστιτού εκεία σάρτ, εκεία γελκής ενίαν. Έτσι καμβέρε σαλάνεν δύσεν εγβέρνη ελδιτάν. Παγεταέρε αλαρμίσα γάστε εκεία σάρτους ενίαν. Ούστε γυρίγα, ραγέ με ζαύνα, αλσί σαβάσου του πυρίας. Έτσι κυβίσου, κύσο να γύλα καμπερά. Έγιου να ζλουρώ τσιμία νέτα, καλιάς βιβέσου εναρτία. Citrures, ikustenisen, astia legun badia. Astia legun badia neta, ostirale goisia. Astia legun badia neta, ostirale. Γυναικείν καντάρι, γουστάτου σάιτ, γουστάτεν σάιτ μπέτι. Ωρί, ήσαν τα νι τσιπίταικ, τσιπίταρικ, ωρί σεν ενέ αϊτάρεν, Ντομινίκα Ετσάρτεν, ρετορίκα, ωρί σεν. Αϊτάκ, bere bizitzak usi egin du Elizetan, lan egiten zuen Parisen Elizetan, han eskualdun han izbadira lan egiten Suizo bezala, Suiz edo lako ez dakit nula ekibalentziak, baina bakizi aita saintiak, bai, sakristaua, hola, aitak hola. Eta nik beti eraitin nuen aitari, ni, nuen erran, ez nintzalako aski eliztiar, elizale, elizazale, errebelde, normal, eta hola. Nik aitari irreti nion, ene jamalau, jamabost urtekin bakizu, aita, ni zubeno mistikago luzu, aita. Eta aita barri egiten zen, barri. Eta erraiteko bakarrik, aitarekin ikasi dudan gaiza handiena hori izan da lagunekin kantari izatea. Eski ulan musdetiraz planu zentzun ditzutzaz. Eski ulan musdetiraz planu zentzun ditzutzaz. Beti zira bilag altoz Aramba beitu zu ieskaz. Mila luzez ez dirozu urtin zure buriaz. Tori bitxi da. Bitxi da, hoi egiten du hiru hilabete edo lau. Hartu dut mesu bat. Hartu dut mesu bat, e-mail bat, eta historia, oso Siberuan ezagutua den historia larri bat edo eta berak bidatzen dago zea esan du eia Niko Etxartek idatzi zuelarik Urruti Jauregiko Peirot pastorala eia Niko Etxartek bazakian Urruti Peirot aitun-aitunen seme horren ondoko bat zela. Nik deskubritu nuen, ja, hor! Hori intimitatean erabili behar da, hori.
diale jodik eta ni aldiz kanpotik. Bihotza erdiatu zeitan oizo estimatekin. Uduri ziren haren begiak izan zirela zerutin. Hene xarmena dia hurian duzu eliza. Zumata aliz menzia atmezaren zutera. Begiazken ureginen dugu ezin mintzatzen bagira. Hortzak suri begiak beltz enne maitia zerrenez. Mundu horor dio zien nimizala traidore. Oa jaren erabazut ala nizan ez baiale. Ja, eskual kantagintzan ja, aspalditik eraiten da eskual herriko eskual kantagintzan kantu zaharrena dela. Haltzak ez dupi hotzik. Hori esatu da, muzikologuek esatu dute, hau dugu zaharrenetaik. Eta hoai, Txomi Pellenek, txone asko daki, gauza horietan, Txomi Pellenek. Eta Txomi Pellenek ezartzen du ere, horren kantatu du melodi hori. Hau ere, ama bosgarren mendeko, bai melodia eta bai egitzak, direla, horregatik. Horin, hor, amodiozko kanto bat, amodiozko balada bat, ama bost, ama seigarren mendekua. Eta hauek kantatuko diziet, plazerez kantatuko diziet Etxagun Iruriren, Piera Bordazare, Etxagun Iruriren berak sortutako bere azken kanta izan zen hori. Etxagun Piera Bordazare, Etxagun Iruri zentu zen, hil zen mila behatzi egun eta irurogeita emeritzian. Eta pastorala bat emaztek emaztek, Xiberko emaztek egindako pastorala bat berak Ximena, Rodrigo de Ximena, Ximena da izan zen pastorala, idatzizun Xiberko emaztentako, oso pastorala edera izan zen, mila behatzi egun eta larrogeian, esan edu berak ez zula ikusi. Eta hori grabatua izan dugu ere, heben Intxaurronon beniz, heben gaur zinaitzinean, Intxaurronon,
justo hitz batez gogorazteko edo ohitzeko hemen oso lagun handia nuela, Imanol Larzabal, eta bera amnistia tilanda bera etorizearik aski iluzaz bizi izan zen Itxarron, ba, jakingo duzu ez, Martinarekin eta Itxarron eta Rodrigori. Eta kanta hau grabatu genuen Amaia Zubiria eta Imanolekin, Benantaseari eta jente hanitxekin. Zarenik jinkuak ezairik familiaren bur urre haizu da hori espresikit, emaztearekin espresikit hori da showbiz egiten dugu hola, showbiz zer da, pasatara nik egiaran nula gaur oso kontatu deiziet ez loguti egin nuela ez eta orduan aitortu diot eta Joseba Tapiari gaur ez ziat ere enuk konzentratu ere bost minuta ez ziat aski indarrik egiteko, konzertatzeko. Rodrigori! Ezarik familiaren bur urre haizu da ama bezain aita haur gizako zumbait harien ungeria harri da egiazko bizitze perfeita bena mahigabiak behitirade artia hortan da Rodrigo ez jakin zer haita aita frontuta migarretan ustia edo unitzia haitiaren aita bena mahigabiak behitirade artia hortan da Rodrigo ez jakin zer haita aita frontuta nigarretan ustia edo unitzia maitiaren aita badenen leialena kastiako aliz ororren beruena hanez patapentan xuxatu ridirade bide xuxenetik baztertzen direna Rodrigo Johadi aita tudian bidian oai kumplitzera aitaren desenia